Kaixo! Ba, ondo esan beharko. Benetan, mila entzuten, ez uste abatu benetan. Ez dago zergatik eta plazer bat. Ia ondo pasatzen dugun eta zure galderei erantzun aldo da, ez dakit nan izango da. Galdera baino lehen, nire bine izan behar dute. Nik handelikus asko dut. Zergatik asko lagundurik, gabat eskuntazko zure laguntza batzuk. Ez dago zergatik. Bakit kultur munduan, kultur munduko jende asko elkarrizketatu duzula, eta jende asko jende askoekin harremana duzula, eta hori guretzat azken batean baita ere importantea da, garrantzitsua da, ezta? Gure lana ikusgarritasunean ikusgarri egitea, ezta? Eta zu lan horretan beste gauza askoren artean hori egiten da, orduan nik ere eskatzen duzu. Handelikus, baina zein da zure benetako izena. Bale, nire benetako izena, eta ez gezurretazkoa, Inigo Ibarra da, markina semeingoa naiz, eta bere garaian erabaki nuen, ez dakit, pixka bat nire lana eta pixka bat nire intimitatea edo salbatzea aldera, izen ezberdin batea, izen artistiko bat asmatzea. Eta orduan, bere garaian asmatu dituen izen ezberdin asko, Enrique Agotz, Augusto Cromlech, Eneko Arbe, Hank Cliff, eta Ander Lipus zan gelditu zena antzerki gintzan. Baina egin dituen baita ere adibidez instalazio batzuk Augusto Cromlech bezala, edo aldizkari batean sinatzen duen Enrique Agotz bezala, eta azkenean Ander Lipus geratu zen aktore bezala. Egia da baita ere hasi nintzanean, bakarrik hasi nintzen, orduan antzerkiko fitxa artistikoan, dena ia nik egiten duenez, asmatu duen antzerki talde oso bat. Eta orduan izen asmatu dituen, eta horien artean Ander Lipus jarri duen. Eta hori da, gero berez, gelditu dena, eta jendeak hortik ezagutzen da. Ander izen ohikoa dela esan dezakegu, baina Lipus da, nire Madrilgo lagun handi baten izena, abizena, bera Erik Lipus deitzen zen. Erik Musua. Aspaldi ez nahi berarekin egon, baina berak Lipus dauka abizena, eta gero nahi nuen gustatzen zitzaidan Andere hitza. Andere polita. Eta orduan mutilarena, Ander, orduan jarri nuen Ander Lipus. Zer gauza ikasten. Maroien izan ziren zuelen emokazko nolatan alako eskiego bat, alako leku haundi batea. Hasiera gogorra izan zen, baina gogo handiak nituen antzerkia ikasteko. Eta garai hortan, 1980 urtean, dantzerti desagertua zen, Donostiko eskola desagertzea zegoen edo zegoen. Handian kalea. Donosti. Eta ditu bere garaian oso lagunak ginen Kontxu Odriozola, Goenkale famatuan, beste gauza asko egin zituena, oso lagunak ginen eta berak rekomendatu zidan Madrilera joatea William Layton antzerki laborategira. Eta nik nahi nuen garai hortan eskolarik onenera joan eta asko ikasi, eta sorionez hartu ninduten eskolan, froga gogor batzuk pasa ondoren, eta Madrilen eman dituen 7 urte. Lehenengo 3 urteak William Layton laborategian ikasten, antzerki laborategian ikasten, eta gero oso gaztea hasi nintzen bertan teatro klasikoan lanean. Baina antzerki mota horrekin ez nintzen hain eroso sentitzen, eta horrek eraman zidan beste bide batzuk hartzera eta beste bide batzuk bilatzera eta egitera. Madrilgo antzerki mundu
mundua handia izango da. Bai, handia da, kompetitibitate handia dago, eta kontatzen diren historiokiko, agian ni ez nintzen hain oso sentitzen. Ez dakit, zeuden gauza batzuk, mundu hortatik, pixkoak aldendu nindutenak. Eta egia da, garai hortan, antzerkian baino, beste gauza batzuetan hasi nintzala bilatzen, filosofia ikasketak hasi nintzen. Bai, ez dakit zagatik, baina eman zidan, iruditen zitzaidan, pentsamendu kritikoak edo, beharrezkoa zela. Gure mundu honetan, filosofian abiatu nintzen, ez nituen bukatu, baina nahiko ikasi nuen, saxofoia ikasten egon nintzen, baita ere, musika munduan ere sartu nintzen, eta gero hortik, bizitzaren nire asmoa berez zen Hollywoodeko aktorea izatea, Oscar bat irabaztea, egin nituen Londresera ere joan nintzen, ingelesa ikasteko, Actors Studioera joan nahi duen, baina ez, halako zerbait intuizio batek esaten zidan, hori etzela nire bidea, eta horrek eraman ninduen azkenean herrira bueltatzea, eta kasu honetan Bilbora bueltatzea. Eta Bilbon beste bide barri bat hastu. Hemen ere ez du kompainia bat zagutu. Bai, hori da. Hori bultzatu zidan hemen, nahiko bakarrik sentitzen nintzen, baina bazegoen zerbait erresagoa iruditzen zitzaidana, edo hurbilagoa edo. Sentitzen nuen gu Euskaldunon artean elkar gehiago laguntzen ginala, edo bazegoela zerbait. Eta momentu hortan Bilbo postindustrial hori, Guggenheim sortu baino lehenago, Bilbo horrek asko erakartzen ninduen. Eta orduan manifestu bat idatzi nuen, utopia deitzen zena, eta horrekin abiatu nintzen, jende bat elkartu ginen, eta, hasiera baten zen, asmoa zen, musika elektronikoa eta festival bat antolatzea fabrika abandonatuetan. Baina arte festival bat, pintura, esposaketak, performanceak, musika kontzertuak, denetarik egitea. Eta hortik abiatu ginen utopiarekin, eta utopiarekin batera, gero aurrerago, beste jende bat ezagutu nuen, eta elkartu ginen jende horiek Bilbon Guggenheim museoa inauguratzen zuten egun berberean, guk inauguratzen genuen Mina Espazio deitu zen espazio alternatibo bat, eta hor hasi zen bidaia bat, hortik aurrera sortu nuen antzerkiola imaginarioa, fabrikazio imaginario, eta hor sortu zen Anderlipus, eta hor hasi zen bidaia bat, orain arte jarraitu dudana, eta pixka bat nire hildoa, nire antzerkia egiten eta amesten. Zeren ditu profesionalki antzerkiolak? Antzerkiolak gauza asko eman zizkira. Lagun talde bat, lagunak, hor bidaia bat ekin genion, hainbeste aktorek, eta ez bakarrik aktorek, musikoak, argistapenean ari zen jendea, idazleak. Orduan nik uste dut lehenengo zerbait emozionala, zerbait laguntasuna eta bizitza azkenean, ezta? Zer da antzerkia bizitzari gabe, ezta? Eta gero nik uste dut personalkia asko hasi nintzala proiektu antzerkiora imaginarioa bezalako proiektu batekin, nire barnera gehiago begiratu nuen, eta nik egin nahi nuen hortara jo nuen, ezta? Eta ni naizen hortatik atara nituen hainbat antzerki lan bere momentuan, nahiko jendearentzako bitxiak edo iristen zidan obrak ziranak, nahiko potenteak ziranak, eta dirua ezik beste denen handik. Ze antzerkitik dirua eta garaietan oso zaila zen. Eta egia da, nik zorionez, orain ezan desakedala antzerkitik bizi naizela, baina horrek ez du kentzen gure antzerkitik bizitze horrek batzutan prekaritatean ibiltzea, ezta?
eta ez bakarrik gauza batean edo 1000 gauza egin behar izatea, ezin formulatu aktore lana bakarrik, ni ez naiz bakarrik aktorea, enpresaria naiz, artikuluak idazten ditut, orain liburu bat ere idazten ari naiz, gauza pila bat egin izan ditut eta egiten ari naiz, beti ere antzerkiaren alde eta norbere bizitza aurrera ateratzeko. Bai egin dituzu antzerki espresioak, Ikerketak, ikerketak nik uste dut bere garaian asko egin genituela, ikerketa asko, zer nahi genuen kontatu, nola nahi genuen kontatu, eta horretarako lako korpus teoriko batzuk eta nik jarri nituen eta esperimentatu nituen, ikerketa horiek eraman zidaten beste antzerki maisu batzuek esaten zutena ulertu nahi izatera eta horrek eraman nituen adibidez Indiara joatea eta Indiako katakali antzerki dantza ikastera edo hango arte martzialak, Kalari Pajatu edo Kuriatam, hango arte edo antzerki dantza aztertzera, baina ez bakarrik hangoa baizik eta Eugenio Barbarekin eta antzerki antropologian pixkaban muturra sartu eta beste batez ere ekialdeko antzerki dantza edo kultura aztertzera, Japongo antzerkia edo Baliko maskarak, eta hortaz aparte beste teoriko batzuk, Eugenio Barba ipatu dudan bezala, baina baita ere Grotowski eta Meyerhold eta horiek ikertu, eta horiek gurean, gure kulturari edo gure bizipenei, gure gorputzari, gure gestusari, gure ahotsari, ze ekarpen egin ahal zioten, hori aztertzera. Ikerketa horrek, batez ere, antzerkiola imaginarioan garaian eman zuen bere topea, baina egia da hortik ere ezin nintzala bizi, eta orduan ikerketaren esparrua beste era batera moldatu nuen. Oraindik ikerketa gehiago egin ahalko nuke, baina ez dit bizitzak ematen, baina bai, adibidez, antzerkiolarekin sortzen genituen stage nazioarteko topaketak, horiek bide ematen ziguten ikertzen jarraitzeko, eta pixkatera xumeago batean, Aulestin egiten ditugun topaketak, Artedrama Euskal Laborategian topaketak, hildo hori jarraitzen dute. Niko esango nuke, Adelek, Aulestiko topaketek beste hildo bat hartu dutela, ikerketari emana baino gehiago zubiak eraikitzeari, eta Euskal munduan, Euskal antzerkigintzan ari garenon irla bat sortzea eta hor topaleku bat aurkitzea. Baina hori dena formakuntza eta ikerketaren barruan sartzen dela uste. Zergatik saxofoi bat eskuntara. Saxofoi bat? Ez dakit, saxofoia zergatik izan zen. Oso instrumentu kaineroa iruditzen zitzen. Bai, polita zen eta horra eraman ninduen saxofoia jotzera, ez dakiztegatik, ez dute. Gitarrakin nahiko desastrea nintzen uste dut, ez nukan pazientziari, eta saxofoiarekin erosoago sentitzen nintzen, eta hori da erabaki duen instrumentua. Gero arrezkero, egia da Madrilgo garaian eta banituelan ere taldeak eta erabili izan direla, taldeetan eta baina gero ja gutxika abandonatu dudan instrumentu bat. Hor dago, nintzen behin bertatzen naiz, emanaldiren batean erabili izan dut, adibidez, Josebastarren handian idazlea zeusara irakurtzen duzulako obran erabiltzen duen, aurrentzako antzerki pieza batean, saxofoia jartzen duen, baina nik uste dut azkenean aktore batek beste arte esparruetan ere muturra sartu behar duela eta ikasi behar duela beste gauza batzuk baita ere. Eta musika eta kasu enten saxofoia ikasteak honen dintzila dauzko. Aktorea sentitzen zara, Bai, hori agari dauka. Esaten dudan moduan uste dut antzerki zuzendari adibidez istripuz naizela, ezta? Ez naizela zuzendari izatea oso hitz potoloa da, oso izla handia da. Eta orduan ni gehiago sentitzen naiz aktore. Eta aktore izan nahi horrek batzutan eraman dit, nire horrak zuzendu behar izatera. Eta azkenean zuzendari izatera istripuz. Aktorea da, baina beste gauza
Martinan, hori, Miren Gaztañagarekin egiten nuen ETV2ko egiten genuen saio bat. Miren musuak. Miren, musu bat. Bai, eta oso ondo pasa genuen. Oso etapa polita izan zen, Euskal Telebistan hirugarren katean ematen zen Martina, eta esperientzi oso polita izan zen. Ni ez naiz oso telebistaren lagun, ez uste dut beste ariketa bat dela, ezta? Oso azkar doan medio bat da, eta niri gauzak denborakin lantzea gustatzen zait, eta teatroak beste tempo bat dauka, beste ritmo bat dauka. Telebistaren ritmoa harrapatzea zaila egiten zait batzutan, baina egia da Martinakin oso ondo pasa genuela, ez zeukan hain ritmo trepidantea, nahiko astean programa bat saio bat grabatzen genuen, eta bueno, nahiko antzerkitik hartua zen, hori bai pila bat personai egin dituen, eta bueno, pixkat eromena zen, eta ja zan nuen, bueno, temporada baten behintzat, ez dut ja antzerki gehiago, telebista gehiago egingo, nahikoa da, bestela nire arpegia ere erretzen da, leko eutzi behar zaila beste gauza batzuei, eta beste jende batzuei. Eta amamamentasua nola izan zen. Amamarena ere oso esperientzi polita izan zen, nik Kixi, Sierra Altuna ezagutzen nuen, lehenagotik bertsolari dokumentala egin zuelako, eta horre ere parte hartu nuelako. Eta amaman personaia egiteko eskatu zidanean, ja personaia egiten dut guratzen, Xabi uste dut. Xabi uste dut, ja polita zen, gustatzen zitzaidan, eta personaia lantzeko eman zidan bidea, ezta? Uste dut oso esperientzi polita izan zela, ekipo artistiko ikaragarri ederra izan zen, bai aktoreak, baina baita ere teknikariak eta bertan zeuden artista guztiak, gidoialariak, Telmosnarekin lan egitea, Txintxua filmekin lan egitea, oso gauza ederra izan zen, eta bera orain deitu berri didate Txintxua filmetik baita ere beste gauza bat egiteko, beraz posik nago. Noizean behin, bai telebista edo medio audiovisualetan aritzea gustatzen zait, baina uste dut asko daukala hortik ikasteko. Ez naizela hain seguru sentitzen, medio audiovisualean, antzerkian asko seguruago sentitzen naiz, eta erosoago. Eta uste dut gehiago sentitzen dudala nola bizi dudan antzerkia, zinean nola bizi dudan. Zinean badago zerbait pixkat aztertzen nagoena. Hain beste itxoitea, eta gauza horiek pixkat aztertzen naute. Nekutik dut antzerkia eta ondo dago hartukoena joko bat bezalako gara. Baina, nire bidez ondo daukara egin dut Alex Tegoen ezagutzen dut. Eta pertsonalki ondo paisen nuen, baina oso gogoa iruditu. Antzerkia egia. Bai, zabaten, ez dago mozketarik. Ez dago mozketarik. Ez dago mozketarik. Oso konzentratu Asko. Konzentratu ez bakadut zuen paperea berezuketa. Obra osoan, egon behar zara konzentratuta. Egia da, konzentrazio ezberdinak dira. Zinean egon behar zara, zaude, 4 ordu geldirik eta bapatean egin behar duzu. Eta hortarako baita ere konzentratuta egon behar zara, baina beste konzentrazio mota bat da. Denboran lusatzen dena. Eta teatroan ez, baina horretarako daude ensaioak, horretarako daude prozesuak, eta agian prozesu horiek telebista egiten duzunean eta zine egiten duzunean ez daude, ez dira existitzen. Eta orduan nik behar dut segurtasun hori eta adibidez telebistak eta zineak jakin behar duzu hain denbora gutxi horietan eskatzen dizun horretan dena ematen, ezta? Eta teatroan daukazu dena hori emateko hilabeteko prozesu bat, personaia hori eraiki eta ikasteko, eta gero eman behar duzu dena ordubete horretan. Nik teatroarekin eta teatroa gauza bat dauka, zineak eta telebistak ez daukana, eta da publikoa bertan daukazina. Eta hori gauza ere.
Metamorfosis, deitzen zen disko bat atera zen, eta horri ibili ginean antzoki, Arriagan, Victoria Eugenian, Gasteizen ere aritu ginean, Gaiarren baita ere, ikuskizun batekin, eta hor ni aktore lanetan ibili nintzen. Eta bitu kasualidadez, aurten ere egitekoa zen, beste ikuskizun berri bat, beste kontzertu berri bat, eta Francisek berriro dituzidan ia egingo duken, baina koronavirusa azaldu da, eta azkenean ez dugu egin. Hala ere, esan nion, ez neukala denporarik eta ezin nuela egin, baina Francisekin, doktorezokin oso ondo pasan duen, garai hortan, metamorfosis hori egiten, hainbeste pertsonai ezberdin egiten dituen kontzertuan zehar, eta Francisek badauka provokatzaile, oso provokatzailea da bera, bere letrekin, eta oso ondo pasan genuen. Hala ere, musika munduan ez bakarrik Francisekin, jende askorekin lan egin izan dut, Inigo Muguruzarekin, Xabi Esturberekin, Dutekoa, Zena, jende askokin lan egin dut, eta hori da pixkat beti gustatu izan zait, musika Xabi Arkiziarekin, baita ere, jende askokin eta hortik asko ikasten da, asko hartzen duzu, jende horiek azkenean baita ere euren ofizioan maixuak dira, eta hortik asko ikasten duzu aktore munduan. Bai, gehiagi ez da. Begira, orain dela 2 urte hasi nintzen liburu bat idazten, eta orain ja bukatzen ari naiz, koronavirusak eman dit parada, etxean itxialdian egoteak, liburua ja bukatzen ari naiz, eta hor egiten dut pixka bat alako bitakora kuaderno bat da, nire azken ia 50 urteko ibilbide bat, ezta? Eta, konturatzen naiz, nintzanura markinan nengoela, antzerkia egin nahi nuen ume hartatik hasita, orain arte, uste dut, bide oso oparoa egingo dela, antzerkiak asko eman dit, antzerkiak gorrotatu izan dut baita ere, antzerkiak suposatzen duena batzutan, zertalitatean lan egiten dizunean, batzutan gorrotatu izan dut gure herrian kulturari ematen zaion garrantzia, gorrotatu izan dut sensibilidade falta, gorrotatu izan dut beti borrokan ibili behar garela leku bat lortzeko, eta nik zorionez leku hori lortu dut, baina uste dut borroka gehiago egin behar dugula, ez bakarrik nik edo nire kasuan dramak leku bat aurkitu dugulako, eta leku hortan mantentzeko borrokan jarraitu behar dugulako, baizik eta datozen gazteei baita ere leku bat utzi behar zaie, eta uste dugu, kultura ez dela edo, kasuntan arte eszenikoak, antzerkia ez dela periferian egon behar, baizik eta herriaren zenturan egon behar duela. Eta borroka horietan ondino jarraitzen dugu. Eta horregatik, batzutan amorrutik aritzen zara, ez dagoelako kontzientzia hori, ezta? Duela gutxi jartzen nuen tweet bat, Facebooken baita ere jartzen duen, oso impactantea iruditzen zait, ostegunean egunetan antzerkian, ostiralean museoan, eta museoan sartzeko eskua garbitu behar, temperatura hartzen didate, maskara jantzi behar dut, bapatean kumunak itxiak zeuden, eta gero museotik irten nintzanean, kanpoan terraza guztia jendez gainez da, eta orduan hor sentitzen dut, komunetara sartuan nintzen, hor sentitzen dut, benetan, kriston diferentzia, eta jendea, pixkat amorratzen da, eta amorratzen da, hori da, eta orduan, ez dakit, danak edo inorrez, edo ez dakit, gauza batzuk daude, ez dakit, pixkat amorratzen dautenak, eta orduan, hori topatzen zaigu guri, borrokan egotea, etengabe, batzutan sentitzen dudalako, administrazioan, edo politikariek, edo kudeatzen, hau da, diru publiko hori kudeatzen dutenek ez dutela ulertzen denetan gure ofizioan nolakoa den. Eta batzutan ikusten dut, herritarrek ere ez dutela ulertzen zein den gure ofizioa eta zein beharrezkoa den gure herria
gure historioak guk ez baditugu kontatzen, guk ez badaukagu deretxorik horiz plazaratzeko, errez etorriko dira Netflix eta beste leku batzuk, guk egiten dugun hori suplantatzera, egitera eta esatera, ez da, orduan nik uste dut, hortik datorrela amorrazio hori, ez da? Baina bestalde oso eskertua sentitzen naiz, uste dut, bilbide oso oparoa izan dudala, eta ondino egiteko gogoz, gauza gehiago egiteko gogoz nagoela, eta esperantza baita ere, nire herriari egiten dudan hori erakusteko gogoz. Bat bakarrik. Esan filosofia ikasi nuela nahi zutatzen bukatu. Zer mutuga egiko nuke filosofia eta antzerkia benetan. Bueno, nik uste dut, pixka bat, bai antzerkia eta bai filosofia agian gizartearen istiluak izan aldirala, ez da? Gizarteari zerbait erakusteko, edo gizarteari galderak planteatzeko leku bat edo espazio bat, ez da? Nik uste dut hori dela filosofia eta nik egiten dudan antzerkiaren antzekotasuna edo, eta gero uste dut pentsamendu kritikoa jorratzea eta ez dakit, beste gizarte bategatik borrokatzeko nahi hori edo behar hori lotzen du filosofiarekin eta antzerkiarekin, ez da? Bizitza ondo dago, baina bizitza injustiziazko dago, bizitzan gauza ez dakit, gauza gaizto, gauza trakets, gauza gu gizakiak, nolakoak garen, gure sentimentuekin nola gantzatzen dugun, guzti hortaz hitz egin beharra dago, ez da? Eta guzti hortaz hitz egin dezakezu filosofiatik eta antzerkitik. Nahiz eta gero, gauza oso ezberdinak izan, behin jokoan ari zarenean antzerkia ekintza da, eta ekintza hori gero transmititu behar duzu publikoan. Bueno, Bukatu da ja? Oso, no? Biratuko diago musu bat, Bai, eta eskerrik asko lehenengo eta behin, zuri, gonbidatzeagatik, elkarrizketa hontara, eta nahi dituzun musu guztiak bidaltzeko zure kanaleko ikusle guztiek. Agur! Aio!